dizkigute, amaikatraba, alere ez da geldituko, atzen taupada, suaren bueltan kale jiran, igaro gaba, infernuko auspoa bada, deno de abrua gara. Eta gailurra, trofeoak eta txapelak alkatearen eskutik jasoko dituzte Josune Arakistain eta Laitz Eskuderok. Arantza Baigorri Zaldibarko alkatearen eskutik 330 euro, trofeoak eta txapelak. Lasturko Josune Arakistain eta Debako Alaitz Eskudero, Euskal Herriko trikitileri gazteen 23. txapelaren jabeak. Txalo bero bat! Merezia dute eta piezatxo bat eskainiko digute, familia argazkia egin aurretik. Bueno, guonea jaugea zerbaitegatik, ez? Eta bidean eukitugu guri laguntzen, guraso, irakasle, eta bueno, agurtzeko, danai eskertzeko bertsoa botako izet. Aupa, Josune, aupa! Lehendabizi eskerrik asko, Xabi eta Jagobari, eta nola ez pila bat musu, anai, aita eta amari. Nere alboan entzuten dagon morena panderistari, eta onera aditze aldera datorren publikoari. Egongo dira 1000 trofeo, garaikurre dota sari, baina guretzat sari honena, gozatuz gozarazi. Gozatuz eta unkituz, Josune, eskerrik asko, soinua jotetik aparte, bertxotan ere bai, eskerrik asko.
Bueno, eta danok jun aurretik nik hitz batzuk esaniko nituzke. Lehenik eta behin eskerrik asko etorri zaten guztioi. Eta, bueno, bereziki eskerrak eman nahi dizkiot gaur honi animatzea etorri dan bati. Txiki-txikitatikan animatu nahulako mundu hontan, eta bere izan dalako nigan txiki-txikitatik konfiantza guztia jarrizuna. Torregatik Maitane, txapela hau zuretzat ere da. Hemen familia argazki bat aterako dugu, txapelketa honetako partaide guztiekin. Zer esan, besterik, mila esker dan hori eta gozatuz, gozaraziz, gozatzen dutenekin urrengoan ere hemen jarraituko dugula. Mila esker eta datorren urtera arte.